Gizonok ez omen dakigu bi gauza batera egiten, nik ez behintzat, eta orduan orain Benito Lertxundiri elkarrizketa egingo diogu, baina horrak kontuak utzi itzagun, Benito Lertxundi gaur gurean, aloha. Seguru nago ala ere, Benito, zu gai izango zinekela, seguru asko, arraunean da izketan egiten, kantuan ez dakit, baina. Bueno, lehen aritu gara, ez? Bai, baina nik ezin nuen, edo arraunean edo pentsatzen bietan da, Ba, mantxo hartu behar. Benito, zer du bai itxasuak zu horrela liluratzeko eta horrela inspiratzeko? Bueno, ez nuke gauza berezirik esango, itxasoaren handitasuna eta itxasoaren handitasun hori esplikatu ezina erabat jende asko du eta hain da gauza ikaragarria ez. Itxasoa duen, begiratzen diozu eta ematen du beti berdina dela, baina oarkabean beti pixka atalako magnetismoa bezala du berari begiratzen dizu. Gero hain da espazio irikia eta hain da bezaldetik aberatsa. Eta azken finean bakizu ze izango den gainera, horkoa garela. Pixka bat gure ama dela, eta pixka bat amaren sabela edo, nolabait añorantza moduan, amari begiratzen diogola nahi gabe, ez da? Oarkabean ia hori izango da hierba da ez. Baliteke ez da. Gero itxasoa eta arrauna. Petriletik begira egoten zaretenok beste ikusmena da duzu ez, Orion ba, omen da, ala esan diat ez da, Peña Petril izenekoa. Eta zu horren kidea omen zara. Azalde jozu ez dakit dena zer den Peña Petril hori. Ba, gu Petril batean oten gara pixkatan pasarak ikusten, eta batean arraunari berak hasi ziren guri, Peña Petril, hasi ziren eta da horrekin geditu geha. Peña Petril. Zenbat elkartzen zarete, Peña horretan? Zenbat kide? Bueno, batzutan 3, bestetan 4, bestetan 7 bat, bestetan, ezberdina dira. Baina zu ia fijo hietago zara? Bai, gehitsunetan bai. Beti ezin dut, baina gehitsunetan bai. Halako beneno bat badut, arraunarekiko eta horregoten nahi. Zainetan, ezin atera. Diskoak grabatzen aritu zarela bakigu, bukatuta dituzuia lanak, udazkenean aterako zuen diskorren lanak? Bai, erabat ja lana bukatuta daude, orain asketa falta die. Baina asketak ere ja nik uste martxan daude. Teknikaria bere estudioan horari da bere kabuziten, eta lako batean deituko pixka bat, egin un bideo hori pixka bat, ikusteko, nola dikoan. Eta ja martxan dago gaitz. Mikel Fernandez da, teknik hori? Hoi da. Mikel Fernandez, ez da. Diskoa gainera izena ere momentu, hemen primizia eman dezakegu, ez da? Udazken aterako bada ere, nola du izena? Itxas ulu zolia. Benito, beti bezain komplikatu, maizkideko ikaslea ditugu, ez da? Itxas ulu zolia. Zolia. Itxas ulu zolia. Bai, itxas marmar. Esplikazioa, itxas marmar sonutsua, ez? Izango genuke, ez? Itxas ulu zolia, beti ere itxasoaren zen. Eta Orioko arraunlariekin kanta bat atera, Orioko ereserkia diskoan sartzearen eta hori nola sortu zen? Zein norabidetan izan zen hori? Zu gandik sortu zen, Orioko herria sortu zuen, edo dena batera, Peña Petrilen sortutako gauza bada? Ez, hori da, beti da nahi pixka atentzioa ditu. Nik oso oriotarra naiz eta Orion umetatik bizi duten, nola esango nuke, irudia, estampa hori, hain da nolabait esateko ederra ez. Ikaragarria da Orion arraun munduak duen nolabaiteko historia, ez da. Segurenik, eta hau ez dut arrokeriak esaten, segurenik munduan ez da ungo beste elkarte bat, kirolari lotutako elkarte bat, hain palmarez zabala duenik, hain, ez dakit nola esan, zenbat titulo eta zenbat gauz irabazituen eta bar. Eta horrek zerbait adierazten dit niri, ez? Hor izateko modu bat, hor badela, zergatik hori dago arraunzena hori eta bar, ez? Historikoki, ez da, 100 piko urtetakoa, ez da. Horren beti ditzen zidan, hau nola baite nire ofizioa lotuta, nire ekintzei, nire egiteko, nire lanbideari lotuta nola erantzun guzti horri eta bar. Eta bakizu, askotan margolari bat, lienzo zuri baten aurrean jartzean bezala, baditu alako, zalantzak eta beldurrak eta bar, ez? Igaz, haizu zen, eguztaila zen eta horiko traineroak estropadetan transmititzen zian gauza eder bat. Ontzia oso lirain eta oso ederkizikoen, arraunketa luze bat eta sakona eta bat. Eta ez dakit zer, unkitu nio nahi beste eta bar, pizkan martxan jarren izan da, sinitzen baxe kantu bat egiten. Eta hola xe, Mirotzak izeneko kantua. Bueno, elkar estudiotan izan zen Joseba Olagarai aurreko batean, eta ona, emaitza, arraunlariak kantuan Benito zuzentzen zituen. Ez gara inoiz, bakarrik joango, Mirotz gogoa zure arnaza izango, ez gara inoiz, bakarrik
gogoa da zure arnasa izango. Bueno, zer gisa, diskoan grabaketa? Oso polita, esperientzi berri bat, baina nintzen horrelako leku baten, da oso polita jonda, bai. Ondo ez, nik uste pixkanaka mejoratzen jungela, aurreneko saioan ez zaio oso fina atera, baina segitu hartu dugu. Entsaio asko, hemen atorri baino lehen? Ez, ibili ginean, noizin gendun, gau honetan zein gendun, hori joan kantatu genuen, da orduan juntatu ginen, 3-4 aldiz hola, baina arrezke hostik, ez da bate. Zer da zailagoa, Kontxako bandera irabaztea edo hemen abesti bat grabatzea? Hori erantzuna zuke bakizu, zer dan zailago. Guretzako saio Kontxa irabaztia izango da. Errespetu guztiakin, baina Kontxako bandera tirabaztia nik uste saio dela bai. Nolki Benito neko arrakastu bere diskuekin eta kasualidadez honekin salmenta gutxiago izanen balu, zuen kulpa izanen litzake? Seguru baiet. Seguro asko bai. Ez uste. Bea badauka lehendikan trajektoria bat, osea que... Gu gaizki kantatu edo non guri esan baina ez. Benito geztu gure lan ondik jiber, beak disko saltzeko ez, nik uste eta arrakastan du jakalapeak eta niko disko salduko ditula. Benito bere taldeko koruan parte hartzeko proposamen egine balizue, onartuko zenukete? Bai. Esatik ganez. Bai, atrebentzu pixka batekin. Hala, bukatu ez. Zer moduz ikusi dituzu Benito, baina benetan esaiazu, espero zenuen emaitza lortu alduzu, bai. Arraunean zirela bagenekien. Ez, kantuan gauza asko, gauzat pila bat sartu ditugu hor, instrumentu aldetik eta pila bat dago, eta beak dira elementutxo bat hor tartean, eta hor beak bakarrik entzun ditugu, eta baina hor falta da dena. Mikel Fernandezen eskua hor, badakizu asko estimatzen duzun teknikari bat dela, eta hor gero ondo atonduko du hori, ez? Ni bai, berak konfiantza handia du, berak bera oso, ez da teknikoa bakarrik, berak oso produktore zena du, eta oso ondo bideratzen ditu instrumentoak, eta kombinazioa timbrenak, eta bozak, eta bera oso ongi horkatuko du hori dena. Eta gero, ni deitzen ditenean, bilkatingo dugu, bien arteko zabatez, ibilbide bat, horren inguruan. Ibilbidea nola da hori? Sokatira ez da hori? Batzutan bai.